bigarren urtea da ingurumen eguna ospatzeko ibilalditxo bat antolatzen dugula pixkat familiei begira gure eskualdeko ingurua ezagutarazteko, ez? Eta Tolosaldea garatzenetik eta aurten Ibarrako udalak eta Tolosako udalakin batea antolatu ibilaldi hau, Tolosako ingurumen zentroakin batea, ez? Nahi genuen izatea ibilaldi bat urari lotutakoa, aurten urari lotuta, gaia asko jorratu ditugulako eskoletan, ikasturtean, eskola agenda 21 bitartez, eta nahi genulako baita ere, ingurumena zaintzea, gure ura zaintzea, gure ibaiak zaintzea, gure ibaia ez bakarri baizik eta ibaia ez dena, askotan ura ikusten ez dugun gauza asko dialako, ez, gure lurra. Eta orduan, idealdi politxa izan da, Intu Jai antzerki taldeak, oso politxa egin du bide guztia baita ere, tartean sorpresatxoak aurkituz, eta esan beharra dago, ibilbidea hau dijoala, pixkat lehengo urtean urjauzi batzuk eta Jurramendiko lursailetan aurkitu ziren bainu zahar batzuetara joan garela, eta ontarako amarozko espeleologia taldeko kideek lagundu digute pixkat ibilbidea diseinatzen, berai eskerrak ematea hemendik, eta besteik gabe, jendea oso gustora egon da, uste dugu, ibilaldia izan da pixkat gerizpean da pixkat eguzkitan da orduan ez da hainbesteko beroa sentitu, baina gustora etorri dira umeak eta gurasoak jan eta edatea, eta goain polpa erraldoi batzuk, eta tutu-muturruak, eta bukatzen pixkat festa, ez? Nik uste giro ederrean, olako giro batekin, ibilaldi ezin hobea izan dugula, ez? Goizean marjekin, larun bata izateko, eta 10:20 jetxik era Santa Clarara, eta autobusen igo gaituzte. Eta, enteratu ginen ikastolako gure seme-alaben WhatsAppeko taldean bialdu ziguten, oso idea polita iruditzen egon, printzipioz, eta jo gea. Eta, esan oro polita izan da, ez? Mendi buelta polita, Uzturre Tolosakoak izan da ere, dauzkan bide guztiak ez ditugu ezautzen, eta gaur berri asko ezautu ditugu. Eta oso, iruditzen zait oso ideia polita, mendia eta klaun mundu horren asketa, ez? Umeak mendira beti gogoz bai, baino azkenean aspertu egiten dira, eta nolabait aurretik esandako sorpresa guzti hoiei esker, aurrera eta aurrera egin dute, eta polita izan da, ez? Iritsi klaunak zeuden leku bakoitzera, eta sorpresa bakoitzean, eta azkenean honeaino, eta gero hemen, holako luntx edo bazkaritxoakin, oso ondo, ez? Egun polita pasa dugu.